baina zenbat jende, ben? Kaixo laguna, zemoduz? Ondo? Ikastolatik atera eta antzokira, ezta? Hobeto hemen klasea baino? Bai? Eta badakizue zertara etorri zareten gaur? Zertara? Maribel Oioa ikustera? Amigo! Bale, bale. Ba, Maribel Oioan, kontatu nahi dizuegu oso historio berezi bat, bai? Non erakutsiko digun zerbait oso garrantzitsua. Alegia bat, bai? Alegia edo fabula. Zer da alegia, fabula? Ez dakizue? Ez? Inorreget? Hor bai, a ber, nor daki? Zer da fabula edo alegia? Eta zerbait irakasten digute bizitzari buruz ere, bai? Kontuaz aparte, kontuaz gain? Hori da, eta oi, ipuinarekin, bai, ikasten dugu ere bizitzari buruz, ba, zerbait, bai? Ba, hori da gure asmoa gaurkoan, zuei zerbait erakustea. Dago antzokia, bete-betea, pilo bat etorri zeate. Eta ikastetxez gain, ikusten dut ere, txalobero bat muntoko lagunak dauzkagu hemen, Emaus Fundaziokoak, txalobero bat, beraientzat, beraiek egin dituzte, ikusten dezuen baserri oiotegi hau, ba, beraiek egin dute atretzo guztia, bai? Asi que txalo bero bat beraientzat. Eta hango ekaldean, ahi ba, Amaia, Amaia, kaixo Amaia, Amaia da, ipuin honen egilea, txalo bero bat beraientzat. Baitare, txalotuko dugu, hango atzeko kabinan ikusten duzu kristala, ba hor daude teknikariak, soinuztapena, argiztapena, beraiek egiten dute dena eta laguntzen digute asko. Eta nor gehiago da bil hemendik? Ah, bueno, nola aztu? Hemen daukagu Mikel Mate, Crespo eta Lander, beraiek dira musikaren konpositoreak. Bai? Beraiek konposatu dute musika. Musika? Hau da musika? Musika garaikidea. Bai, zer esan nahi du horrek kasu honetan? Ba, beraiek matematika, estadistika eta ordenagailuak erabiliz sortutako musika da, bai? Ikusiko dugu aurrerantzean zehar, gustoko duzuen edo ez, Maribel Oioaren musika. Baina honekin hasteko ere, zerbait gehiago behar dugu, pertsonaiak, ez? Animalia? Nien banago hemen, makako hitz tximinua, baina, aiba, aiba la letxe! Aiba la! Hor dugu, Pitxi Oioa eta Ani Oioare eta gure Maribel ederra. Ze politiaren gure Maribel, kaixo. Kaixo! Eta begira, xa, benetan, Hor daukagun hori, tipo arran hori, hori da, fri ahatea edo friki deitzen dio ni, ze beti dabil gauza arranoak egiten, bere txorradekin, eta ni benetan, eske ezin dut berakin azkatuta nagoia berataz. Eske, agertzen den bakoitzean ni juteko gogoak sartzen zaizkit. Berez, banoa, ni hemendik ere, eske ez du berakin egore. Tori, nahi duzu, zuretzat komikia? Ale ba, ni banoa, agur, aio! Kaixo! Kaixo! Mira, magia, Kaixo laguno? Zer modu zaudete? Mira! Kaixo! Badakizuen hor nahi zen ni? Kaixo! Maribel, hori da? Kaixo! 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 Kaixo!
Eskatuta nago. Pascua dator eta arrautza gehiago behar ditugu. Margozuin behar dira, txokolatez egin, opiletan jarri. Olloek soriontsu lan egin dezaten, zerbait berria asmatu behar genuke. Badakit, oio ez eta ateaz, ni arduratuko naiz. Arrautza gehiago errun ditzaten. Bai, ideia ona baino kontuz. Pozik egotea nahi dut. Bai, eski. Dut gaixotzea nahi. Ezagutu ditzagun. Bazen. Kaixo, oilo maiteo. Kaixo? Baserriko nagusia naiz. Baserria eta zuek zaintzeko nago. Beti babestuko zaituzte. Kaixo, Ani? Kaixo, Pitxi? Begira. Kaixo, Maribel? Kaixo! Oh, Maribel. Barkatu, baina ni arrautza bakarra dut. Errutegia zaintzea zarduratu naiz eta? Oh, Maribel, zerra den. Oh, oh. Bueno, agur, Maribel. Agur. Agur. Bitxia, luma okerrak ditu, eta urutik ez dago esondo. Ni baserriko onena naiz. Bai. Eta gubion artean, asko zarrautza gehiago lortuko ditugu. Bai, bai. Barakit, Maribel. Zu, oiotegi honetako arduradun izendatuko zaitu. Bai. Vale? Eta horrela, zu arduratuko zea, ate honetaz. Burutik ez dago osoan, baina... Primera. Tori, tori, Maribel. Aio, Maribel. Lan handia ingo dut. Bai, aio, Maribel. Agur, txipu jauna. Ez. Nik ez dut lan egingo. Ez zait gustatzen eta, niri protagonista eta derra izatea gustatzen zait. Goizetan, itxusi asnatzen naiz, eta nire lumak ez daude dizdiratxu. Zer egin dezaket? Badakit! Plan zoragarria daukat. Gaur gauean, zuek ikusiko duzute. Baina, ezin duzute ezer esan. Nimo!
izango naiz. Haiek arrautzak erruten dituzten bitartean, nik deskantsatzen egongo naiz. Horrela, nire luma diz diratxo egongo dira. Haze pozik gaude. Denbora luzea dara maguesna, eta bina arrautze der jarri ditugu. Jarraitu, jarraitu arrautzak erruten. Nik gero errungo ditut. Orain oso lanpetuta nago, mugikorrari begira. Haserre gaude arroputz horrekin. Asko hitz egiten du, baina gero, begira. Ez du eta arrautza bakar bat jarri ere. Ikusiko dugu nola amaitzen den hau. Lana aurrera doa. Haiek lan egiten duten bitartean, nik lo egingo dut. Gainera, ez zaite zer gustatzen izerditan egotea, zen azka. Oso itxusia da egiten ari zarena. Denok errun ditu garrautzak zuk izan ezik. Barkatu, baina ni guzti honen arduraduna naiz. Gainera, ni oioa naiz, eta zu atea, beraz, zoaz zure txokora. Ezberdinak bagara ere, ni ez daizko baino gutxiago. Ezberdinak bagara ere, ni ez daizko baino gutxiago. Maribel zu oloa zara, eta ni atea. Maribel zu oloa zara, eta ni atea. Zu langilea naiz eta zu alberra, ni langilea naiz eta zu alberra. Guztiok dugu garantia, naiz eta batzuk itxusiak izan. Saia zaitez ulertzen Maribel, gauza bera egin dut nik lehen. Guztiok dugu garantia, guztiok gara ezberdinak. Guztiok dugu garantia ezberdinak.
Arrundute alperra hauek. Oso azerenago beraiekin. Horintxe bertan esan barko diate zer gertatu zaien. Baina nire Maribel Maiteak berak bakarrik egin du lan. Maribel, nekatuta egongo zara, hainbeste lan egin ondoren? Egunon, Tximino jauna. Azedo torrez zatozen gaur. Bai. Ez aserretu nire lagunekin. Ziur bihar, arrautzke jo errungo dituztela. Ez dakene, ba. Ez esan ezer, eh? Aitzaki gutxiago eta arrautza gehiago nahi ditut ni, eh? Aitzakirik ez ditut entzun nahi. Sigi! Maribel! Guazen bazkaltzera, ze, hainbeste lan egin ondoren, deskantzatu beharko ez du, ez da? Bai, guazen, Maribel. Ate bitxia naiz, bai. Horregatik batzuetan alde batean uzten naute besteek. Baina zuek nire lagunak zarete eta beti onartu izan nauzue. Nik lagunduko dizuet. Ahate bitxia naiz, baina lagun leiala. Eh!
ez kezkatu planitzela daukat. Olio lapurro rimo zorro erantziko diogu. Zuek, koloretakoen elagun maiteak zarete langilerik onenak. Zuek gabe, oilategia ez litzateke existituko. Belardi bat edo ikuilu bat izango litzateke. Baina zuek erruten dituzuen arrautzei esker doa aurrera oilategia. Gora! Oioa, zuk plastilinazko arrautzak egingo dituzu errutegietan jartzeko. Aizu pitxe, Oioa, zu oso barregarria zarenez, arrizko arrautzak jarriko dituzu benetakoak izango balira bezala. Nik gezurretako arrautzei kola emango diet itxaskor gera daitezen. Horrela Maribelek lapurtzen dituenean, itxatzita geratuko da. Bueno.
Baina zer da zara dau? Esnatu egin nauzu, eh? Baina ze gertatzen ari da? Oiotegi arretzen ari alda edo? Zikakarak egite ari da? Lasai, lasai, makakoitz. Ez da ezer gertatzen. Oilategi honetan gertatzen diren gauzak dira. Bihar norbait, lekzio berria ikasita esnatuko da. Baina gu laguntalde ona gara eta beti izango gara. Batzuk ahateak, beste batzuk oioak, tximinoak edo txakurrak, baina guztiok lagunak. Divertigarria da ezberdinak izatea. Bai, baina... Oh, baina, baina, zintxura ederra duten arrautza hauek, osoak dirudit, eh? Oilategi honetako animaliak txori buru xamarratia. Baina berri dio, bira. Baze. Oloen baserria da, eterrenak edo, zinenak gara. Naiz, eta ez dut ondo jokatu. Tarta hau ekarri dizuet askaltzeko, eta horrela ni abarkatzeko. Partako edo abarkatuko didazue. Ez zara ondo portatu, baina damututa bazaude berriro gure laguna izango zara. Zoriontsu izan nahi baduzu, ez aztu, sudur azpian duzun irribarre hori. Bizitza onaren sekretua irribarre egitea da. Eta divertigarria izatea. Ikusiko duzu, nola pasatuko duzun. Bazen. Aoioen baserria da. Eterrenak eta zinenak gara. Aoioen baserria da. Eterrenak
bat ateratzera? ¡Gracias!